Primeran, bebi. 56 ur ona, onura bat. Zu itxasondoan bizi zara. Bai, betidanik gustatu zait itxasoa. Baina itxasoak osasunarentzat dituen abantailak ezagutu nituenean, bai. Itsasbazterrera joan nintzen bizitzera. Eta, zein dira ba onurok? Esan nahi dut, beti lotu izan dugu itsasoko ura olatuak eta abarrak, erlaxatzearekin, lasaitzearekin. Baina hori baino gehiago da. Erlaxatzea ez ezik, onura fisiologikoak ere baditu itxasoak. Esaterako? Esaterako, oraintxe aipatu dugun erlaxazioa. Itsasoko urak magnesioa dauka, eta magnesioak lagundu egiten digu lasaitzen, eta antsietateak entzen. Orduan, oso gomendagarria da nerbio arazoak dituztenentzat, depresioak jota daudenentzat. Zauriak sendatzeko ere oso ona omen da, ezta? Alegia, infekzio arriskua gutxitzeko. Bai, antiseptikoa da itsasoko ura. Baina antiseptikoa ez ezik, antibiotikoa ere bada. Antiseptikoa eta antibiotikoa beraz. Antiseptikoa deritzo, infekzio arriskua gutxitzen duen sustantziari, ezta? Eta antibiotikoa deritzo, behin infekzioa dugula, ura sendatzen laguntzen duenari. Itsasoko urak bietako propietateak ditu. Eta zein abantaila gehiago ditu? Asko, pila bat. Azalarentzat da oso ona. Psoriasia dutenentzat adibidez. Itsasoko urarekin bustitzeak lagundu egiten du azalean sortzen diren zerak. Ezkatak? Hori, ezkatak. Ezkata hoiek jausten laguntzeko oso ona da. Esfoliantea ere bada. Krema eman beharrik ez, orduan. Lagundu egiten du. Gehiago, loezinarentzat ere oso ona da. Lehen aipatu dugu erlaxatzearena, ezta? Geu orokorrean lasaitu ez ezik, giharrak ere lasaitzen ditu. Eta oso ona da errehabilitaziorako edo ebakuntza osteko tratamenduetarako. Bai, gure aitari ebakuntza txiki bat egin ziotenean, horixe gomendatu zion medikuak. Bai, ez da erremedio magikoa, baina lagundu egiten du. Onura ugari hortaz. Asko. Artritisak eta artrosiak eragiten duten mina arintzeko ere oso ona da. Arnas arazoak dituztenentzat. Eta hoiek urak kanpotik eragiten dituen onurak baino ez dira. Nola kanpotik? Itsasoko urak kanpotik, bainuak hartuz, arnasa hartuz eragiten dizkigun onurak. Baina itsasoko ura edatea ere oso ona da. Itsasoko ura edan? Bai ba. Begira, giltzurrun gutxiegitasuna dutenei lagundu egiten die aurre egiten zorabioei, goragaleari, txiza egiteko arazoei. Ara. Hau sakonago aztertu behar dugu. Egin dezagun tarte bat publizitatearentzat eta segituan garazuekin, gai interesgarri horri buruz hitz egiten jarraitzeko.